bertze bat haunitza inpaktatu zeana Bilbon, ni hain nintzen ikastenan unibertsitatean lehioan, eta joak nintzen autobus estaziora. Eta hain nintzen bide gurutzia, zebrabidea gurutzatzen. Eta ikusi nun gizon bat muletekin, hola bazun bizar xuria eta hola. Eta ordu nik nikan gurutzatu, nik utzi nion pasoa. Ta ez dit, derrepente, alutik, kontzendo, agartzen, doztak nola erran. Ni oroitzen naiz, irudia, begitu nola betxi, eta, nona da, esku hau, ez ukitu, hartu. Eta zen gizon horrena, eta orduan zein honi, bulkatu nun, eta eroizen lurrera. Klaro, hor baziren kotxe pila bat, eta orduan kotxik ikusi zuten neska gazte bat bultzatzen zula gizon bat muletaduna. Pues imaginatu liatu zena, denak bozina jotzen zaize, eta oroitzen ez ni, hori atenitzera lasterka ama mesera, eta deitu nula ama, eta kontatu nion, eta zuk zein duzu. Pues ni bultzatut, aitzongi, ez behintzat reakzio bat izan duzu. Gero autobusean pasatu zait behin mino gehiagotan, nola ondun esertzen zaiten ez, gizon bat hasten zaiten izterra ukitzen, eta orduan ni muitzen naiz bertze eserleku batera. Pasatu zaitere besta zegon eta bordatxoko garaitan doneste ben, norbaitek eskotitik hartzia eta hor sartzea, ez? Zure, titik begitzia, zer gehiago. Lagun batek negon eta arek guazen ligatzera izten dizutatia, eta holako gauzak. Minon, erran nahi dut, ez naizela oso berezi, ez naiz ni berezi hau pasatzen zaitelako. Honetaz hitzegin eta ez hitzeginaren inguruan. Kontua da, ni ez naizela oso legitimatua sentitzen gauza hauetaz solasteko, ez? Porque bertze batzuei gertatu zaizkia askoz ere gauza okerragoak edo larriagoak. Nik ez du nahi kontatu, behar bada ez delako garrantzitsua, eta bortxatzen dutenak ere ez du nahi kontatu, apuroagatik edo lotxagatik edo beldurragatik. Eta orduan azkenin inork ez du solasten honetaz. Orduan guazen denak solastera. Txikikeriak dira, batutan ere nik ere pentsatzen dut, ez? Gauza txikia dire, klaro. Nizke gauza txiki haue, pasatzen mazaizkio, izartean 150 egunero, edo zein momentutan, arazo baten aurrean gaude. Eta arazo hori, onditzen da, eta iristen gara portal batera, 5 gizasemekin, eta neska batekin.